Gure lana orokorrean hiltzen diren pertsonei emaile izateko aukera ematea da. Pertsona bat heriotzatik gertu dagoenean, bere familiarekin elkarrizketa bat egiten dugu, paziente horrek emaile izatearen inguruan zuen nahi edo iritzia ezagutzeko. Beste kasu batzuetan, elkarrizketa hori pazientearekin egiten dugu zuzenean. Paziente horiek gaixotasun baten ondorioz bere bizitzaren azkeneko momentuak prestatzen, azkeneko momentuko zainketak prestatzen aritzen diren gaixoak izaten dira, eta zainketa horien barruan emaile izatearen nahia kontuan hartzea nahi izaten dute. Behin baiezkoa daukagunean, organo horien balorazio bat egiten da ondo daudela ikusteko, eta ONT-rekin batera prozesu guztia antolatzen dugu. Prozesu guztia hasieratik bukaerara ondo ateratzea gure ardura da, eta garrantzi handia ematen diogu momentu hauetan paziente horren familia ahalik eta goxoen egoteari. Bai, oso eskuzabala da. Eskuzabaltasun honi esker, lehengo urtean ospitala izan zen emaile kopuru handiena lortu zuenetako ospital bat. Gainera, lehengo urtean egin zen ospital hontan, lehenengo aldiz, asistolian, bihotza eta sabeleko organoen emaitza. Esperientzia hau pediatrekin egin genuen, pediatrai esker, eta emaitza ezin hobea lortu genuen. 2 ume salbatu zian, bat bihotzeko transplantearekin eta bestea sabeleko organoen transplanteari esker. Hezurminaren transplantearen kasuan, Euskadi mailan egiten diren hezurmin transplante guztiak gure ospitalean egiten dira, Donostia ospitalean. Paziente batek transplante bat behar duenean, hasieran bere familiartean bilatzen da, eta bertan emaile egokirik ez baldin badago, mundu mailan egin behar da bilaketa hori. Bilaketa hori burutzeko gure zentroko hematologoekin batera eta estatu mailan daukagun erregistroarekin batera red modala, beraien arteko harreman hori guk koordinatzen dugu eta hor egiten da emailearen bilaketa. Behin emaile egokia bilatu dugunean, emaile horrek emandako zelulak garraiatzea ere antolatu behar dugu gure zentroraino behar dituen gaixoari transplantatu ahal izateko. Gero, bestetan, alderantzizko egoera suertatzen zaigu, munduko gaixo batek gure edo Euskadiko emaile baten zelulak behar dituela. Orduan prozesua berdin burutzen dugu, baina alderantzizko norantzan, berriro gure hematologoekin eta redmorekin koordinatuta eta munduko edozein tokitara bidaltzen dira pazientea dagoen toki hortara. Eta gero gure ardura da ere bai, erregistro hortan sartu nahi duten pertsonek, donante izateko sartu nahi duten pertsonek, 18 eta 40 urteko pertsona horiek kaptatzea eta gero ondoren beraiekin egiten dugun elkarrizketa burutzea. Ehunei dagokienez, esan behar dugu, agian direla gutxien ezagutzen direnak, zeren donazio hitza entzutean denoi etortzen zaigu burura organo emaile direnak, baina dohaintza prozesu horrek ere barneratzen ditu kornea ehun eta hezurra ematea ere bai. Orduan, ospitale hontan astero oftalmologoek kornea transplanteren bat burutzen dute. Eta era berean, traumatologoek ere ebakuntzak programatzen dira astero, bai belaun edo bai bizkarreko ebakuntzak eta horretarako donazio horretan ateratako edo hezurra edo tendoiak edo ligamentuak behar izaten dituzte. Eta, naiz eta igual organo emaileetan bezala, igual bizitza salbatzen ez den, bai egia da pazienteei bizi kalitatea asko hobetzea ahalbidetzen duela donazio mota honek. Arrakastaren sekretua gu garbi daukagu, ospital barruko zerbitzu guztien eta kanpoko lankideen kolaborazioa eta lankidetzari esker dela.
denon lanan gabe ez genduke lortuko gure lana aurrera ateratzea.